Hemen biltze gaituna gaur da Gran Ruten kostaldeko mapan aurkezpena. Azkenean ez dakit dakizuen, baina guri Euskadira etortze zaizkigun turistan 160 kotxez etortzen dira. Eta orduan guk nola nahi deun etortzen dianak Euskadin zihar zabaltzia eta hainbat eta leku gehiago ezagutzia. Produktu hau oso egokia iruditzen zaigun ze, produktu honek animatzen ditu etortzen dianak etapa desberdinetan Euskadin erakargarriak izan daitezken rekurso eta destino desberdinak bisitatzea. Eta zalantzarik Euskadin dakaun gauza erakargarrienetako bat kostaldia da. Kostaldia Bizkaitik hasita eta Frantziko mugaraino. Nik uste danak ezagutzen ditugula hainbat leku eta danak izaten gehan noiz edo noiz gidari kanpotik bisitatzea etortzen zaizkigun lagun batzuna eta harro sentitzea erakusten digaunean edo Bizkaiko puente kolgantia edo San Juan de Gaztelu batxea jute gehanean, geoparketik pasatzen gehanean, flitxa ikuste duenean edo Zarautzetik, zarauztar batek esango izue, pasatzean bakoitzian baita. Hondarribiraino baita dakau soporte hau, Iturbazkeko bulego guztitan ikusgai egongo dana eta jendean eskuragarri izateko folletuak hortxe ikutuko da.